Gaur ekartu gara hemen ekintza egiteko, ba, bueno, daukagu batez be bi helburu, no? Alde batetik da elkartasun helburu bat eta da elkartasuna adierazteko Las Turquillas finka militarraren aurrean Andaluziako jornaleroek egiten ari den akampadarekin, eta gero bestaldetik ere salatzeko gastu militarra eta zertan gastatzen duen gastu militarra. Las Turquillas, bueno, bakizue dela Andaluzian dagoen finka militar bat, aspalditik utzi dagoena. Eta orduan Andaluzian ja aspalditik, osea, ja egin dute beste urtetan eta aurten ere berriro maiatzik hasi dira okupatzen, eta bueno, kanpoan dauz, baina asmoa zen geratzeko gero udan horrak egiten akampada bat, ez da. Haiek azkenean eskatzen dutena da guk ere aspalditik hemen eskatzen duguna, hau da, berreskuratzea alde militarrak edo gune militarrak eta emotea berriro herriari, ez da. Osea, gure diruarekin ordaintzen diren instalazio hauek, pues ez gastatzea dirua gastu militarrean baizik eta gastu zibilean. Orduan horrek zer esan nahi du? Adibidez, aurten estatu espainolean gastatu dut iaia 17 milioi euro gastu militarrean, eta gastu militarra da bakarrik defensa ministeritzako gastua, baizik eta asko zabalagoa da, adibidez da IMAX de militarra, guardia zibila, OTAN eta bar, ez da. Orduan gastu militarra oso handia da, haiek esaten dute, baina asko handiagoa da, eta gastu militar hori guk eskatzen duguna da desbideratzea gastu zibilean, eta ordaintza adibidez horrekin, orain esaten dutela ez dagoela dirurik osasuna, hezkuntza ordaintzeko, pues bueno, pues atera hortik eta egin hortik. Baina horretaz aparte ere zabatu nahi dugu zertan erabiltzen dute gero gastu militar hori. Azkenean hemen egiten diren bombak josten dira beste herrialde batzuetan, eta hor sortzen duena azkenean da miseria, pobrezia, hilketak, eta hilketak ez bakarrik bomba josten denean hiltzen den jendia, baizik eta hori pobrezia hori gero hiltzen duen jendia, askoz zabalagoa dela.